Aspalditxo honetan, askotan entzuten ari gara zigarro elektronikoaren berri. Ona ote den, ez ote den, egia da zigarro elektronikoa geroz eta gehiago ikusten dugula toki batean eta bestean. Eta orain gutxi Galizian, 50 urteko gizonezko bat hilda. Neumonia zeukan, ospitalean zegoen gizona, eta arna sartzeko arazo dezente zituen eta hori guztia, eta zigarro elektronikoa erabiltzen zuen, eta gudakigula lehendabiziko kasua da zigarro elektronikoaren eraginez edo hildena. Honetaz hitz egin behar dugu, zigarro elektronikoa ona da, txarra da, osasunarentzat, ze abantaila ditu, ze gertatzen ari da zigarro elektronikoarekin. Orain, gaur egun, ez da esaten zigarroa zigarroa bapeatu egiten da, lurrundu egiten da. Ez da zigarroa erretzea, lehen bezala, edo pipatzea, iparraldean esaten duten bezala. Zigarro elektronikoari buruz hitz egin behar dugu, eta honixe buruz hitz egiteko, gure artean, honetaz, dezente egitenak, batetik, mutil honek, zigarro elektronikoak saldu egiten dituelako. Hala da. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Unai Garmendia. Hala da. Prestige. Smokeetik. Smoke. Zuen dendak dezente daude, batean eta bestean, eta... Lehen Euskaldun frankitziak eragu, zigarro elektronikoen baitan, eta, bueno, bai ba. Zu saltzailea zara eta zigarro elektronikoa. Zuk erretzen duzu? Erre ez, bapeatzen duzu, barkatu? Ni erretzaile izan dagoa naiz, eta bapeatzen duten pertsona komprometitu bat naiz. Bapeatzen, alegia lurruntzen duzun persona komprometitua, hori ere zer da? Hor ere konpromiso aldago edo? Ez, bakoitza bere buruekin sortzen duen konpromesu bat, ez? Azken finean nolabaiteko loturak alde batera utzi, beste gauz berriak ezagutu, eta horren baitan nolabaiteko funtzionamendu bat, edo beste jokabide edo izakera bat. Ja, eta hemen daukagu mediku jauna. Eta hori bai estimatzen dugu, ez zure ere. Iñaki Arriaga jauna, neumologoa da bera, Basurtuko ospitaleko neumologia saileko burua. Arratsaldeon eskerrik asko etortzeagatik. Galizakoa etzen hil, ez? Gaixotu... Ez, gaixotu zen bakarrik. Ja, hil esan omen dut eta gaur ez da izarra bile. Ez, gizon hori ez da hil. Baina berez ja ospitalean zegoen eta asko bapeatzen zuen, asko lurruntzen zuen, ez? Bai, hori ja. Zigarro elektronikoa, bai ala ez? Neumologo jauna? Bai ala ez, hasieratik horrela. Ja, tita. Ze pentsatzen du gure medikuak? Balio digu honek edo... Erditik irtengo naz, ez dakigu. Ez dakigu? Ez dakigu. Zehatz mehatz ez dakigu, kerketa gehiago egin behar dira, eta, bueno, kasu bakoitzean, kasu partikularretan, tabakoaren ez, eta tabako gutxitxea baliogarria baldima da kasu bakoitzean, ni onartzen dut erabili aldela. Baina beste aldetik, bai, ni suposatzen dut, babestu egin behar dugula, lurruntzaile pasiboei goiti bera. Ja, beraz, bai, bi titular eman dizki duzu. Batetik, tira, zigarro usteko balioa du eta hortan laguntzen badu, tira. Eta ez dakigu. Baina ez dakigu. Eta ez dakigu etorkizunean ze kalte izan ditzaken, ez daukagulako nahikoa... Ez daukagu, behar dira ikerketa, epeluzeko ikerketa. Eta bestetik, zure kezka lurruntzaile pasiboak. Erretzaile pasiboak. Espadakigu zehatzmean zer pasatuko den epe luzean, bakoitza bere buruari egin dezala nahi duena, erretzailea tabakoren kentzea. Baina, menpekotasun hori euki bestearekiko tabako bapeatxe horrekin nik hori ez dutu lertzen. Edo ez dutu nartzen, gutxinez momentu. Eta adibidez, osasun sailak hartu dituen erabakiak, alegia eskoletan, garraio publikoan, eta erakunde ofizialen etxeetan, noski ez ospitaletan, erietxeetan, eta hori ez lurruntzen ustekoa, hori galeraztekoa ze iruditu zaizu? Ondo orokorrean, eta ni uste dute aratago joan beharko lukete. Aratago joan beharko lukete? Bai. Apur bat, eta zergaitik tabernetan ez. Ni taberna batean baldin nago eta espadut arnaztu nahi lurrun hori, arnaztu behar dut? Ja. Beraz, zuke osasun sailari eskatuko zenioke? Tabakoaren berdintasuna. Ja, beraz, horrek esan nahi du, lantokietan ere, gaur-gaurkoz, zuke ekarri duzu zigarro zera, ez? Hor daukazu zintzelika. Gaur-gaurkoz, sai honetan, lege aldetik ez dago inolako arazorik bapeatzeko, ez? Lurruntzeko. Ez dago inolako arazorik. Nik esango nukena gainera, orain arte ez dela nola baiteko
demostrazio bat izan, esanez, hau nolabaiteko gaizki egiten dula, edo nolabaiteko minbizi erakita bat egiten dula, edo, bueno, nik onartuko nuke toke batzutan, eta gu, gaineraz, Prestige Smoketik, onartzen dugu, bai toki batzuetan, bai edade kontu batzuetan, eta bai toki konkretu batzuetan ez litzakela, edo ez gendukela nolabaiteke bapeatzen utzi behar, baina beste toki askotan, berez ez balima dago nolabaiteko testifikantzarik, ez balima dago nolabaiteko informerik, ez balima dago berak esan bezala, eta onartzen dugu, guendik ez dakigula zer dan, bitarte horretan zergatikan murriztu behar dugu, aukera bat jakin da gure konposak eta guztik beti, jendearen horrean jartzen ditugula, ez dugula inungo problemarik nolabete jendearak usteko eta esateko zertan eta nola konposatzen dira, eta horren baitan ez balima dago kontrakorik, zergatikan murriztuko dugu nolabaiteko bapeatzeko joera hori. Euskal Autonomia Erkidegoan datu izugarria da, ez? 100 denda daude eta gaur egun ja 780.000 euro fakturatzen dituzte. Beraz, asko saltzen da, asko saltzen duzu. Bai, saltzen dugu, batez ere, gainera saltzen dugu erretziatik etortzen diren jende gehiena. Orain arte, sortudan, nire ustean, dani erretzaile izan dagoa naiz, sortudan errementarik onena hause da. Badire produktu asko, bai dire partxe nikotina, badire pastillako eskorrak, badire mota guztietako nolabaiteke, ez dakit, sortu diren gauzak erretzeari usteko. Nik pasatu izan du naiz guztietatik, eta orain arte aurkitu dudan sistemarik edo onena, sistemarik onena hause da. Bai fisikoki, bai mentalki, onartuta nikotinak, nolabaiteko obligazio bat sortzen zaitula zure gorputzean, baina badire aukerak guzti hori lantzeko. Adibidez, ni 18ko nikotina kopuru batekin hasi nintzen, da poliki murrizten hasi naiz, eta oraintxe nabil 6 miligramoko nikotinako konposetako horrekin. Agiazuk, honi esker, erretzari utzi zenion, pipatzeari utzi zenion. Bai, behintzat. Ja, eta orain bapeatu egiten duzu, edo lurrundu egiten duzu. Nolabait esateko. Ja, baina nikotina hartzen duzu, ez? Bai. Eta hori bera ez da ona izango, ez, neumologo jauna? Ez da kaltegarriena, tabakoren barnean dagoen kaltegarriena, baina ez da, ona ez da, argi eta garbi. Odolodiak erabatean uzkurtzen du, eta baditu bere eraginak. Erretzeari usteko, zera, erraminta ona izan daitekela esan duzuzuk, eta erretzaile berriak edo, ja izenekin eta hitzekin nahasten nahi ez, baina bapeatzaile berriak edo, alegia hemen gure artean dauzkagun gazteen artean eta ematen ari da hori, alegia orain arte sekula zera zigarro bat hartu ez duenak, orain ja hau gure kasuan behintzat hau hartzea, alegia ohitura berria. Gure kasuan behintzat gu norbait etortzen balima da, dalen inakikin izketan, norbait etortzen balima erretzeztula, guk ez dugu bultzatuko erretzeaieri. Ez tabakoari eta ez geuriari ere ez. Eta gainera onartzen dugu, bakoitza bere burua 18 urte izan da, gai dala nolabaiteko erabakia hartzeko. Horti betira norbaitek erretzen balima du, behintzat gure dendetan ez da izango. Horrek ez du esan nahi, jendeak egiten ez duela. Eta moda guzti bezala, elektronikaren ingurun izaten dira moda guztien bezala, honek ere moda sortu du. Baina guk beharko gendukena, eta lehen inakikin solastu gera, nolabaiteko murrizketa edo nolabaiteko erizpide edo konkretu batzuk izan behar dira, denda konkretu batzutan eta nolabaiteko legediaren barrun nolabaiteko obligazio batzukin. Ja. Bai, hori da beste mundu bat, ezta? Normalean, jende gehiena sartzen da bapeatzen mundu horretan, tabakotik bapeatzea, baina bebai sortzen ari da eta ematen du, ez dakit, zehatz mehatz, baina ematen du gero eta gehiago, badagoela jendea sartzen dela nikotina munduan zigarrio elektronikoaren bidez. Hemen, igule zein beste, Europan zehar estatu batuetan sortzen ari den gauza bat bada. Fenomeno nahikoa naturala eta normala bada, ez? Jendeak ikusten badu hori joeran dagoen zerbait dela, gazteek berbada, gazteek edo dena delakoak. Ni uste dut, eta horrengo gauza lotuta honekin, ni uste dut normaltasun handiarekin hartu dugula tabako eustea hainbat tokitan. Eta hau, toki horietan, zigurkitan, galduko du normaltasun hori eta beste normaltasun berri bat hartuko dugu. Bapeatu alda, bapeatuz, bai eta zergaitik errez, ez da izango berri... Nahaztuko dira gauzak horre, nahaztuko dira. Eta erretzaileak hasiko dira esaten, bapeatzen alba da, zergaitik nik ezin dut erre. Ni jan behar dut bapor hori eta nik ezin dut bota nirekea, adibidez. Ezue gazteok, zuek erretzen duzu edo probatu duzu edo koldo, oier?
Ugaitz, Josune? Erretzaile pasiboa bakarrik. Pasiboa, bakarrik. Bai. Eta bapeatzaile pasiboa ere bai. Bai, bapeatzaile pasiboa. Pasiboa ere bai. Eta guztiz nago, zuk esaten duzunaren alde, hau da, zigarro arruntaren legedi berberean edo arautegi berberean sartzea. Beste zigarro modu bat izango balitz bezala. Beraz, toki publikoetan ez erretzea eta arautegia jarraitzea berdintasun batekin. Ni horren aldeko izango nintzateke. Beraz, hori erosi nahi duenak oso ondo, oso txulo geratzen da gainera, oso gauza estilosoa da, baina bakoitzak erre dezala bere etxean edo berak nahi duen tokian, ez besteen aurrean. Nik ez dut baterola ikusten, gainera hemen azken finean gertatzen ari dena bi lobien arteko gerrate dugu da bat da. Azken finean interes ekonomiko ugaria daude hemen, denok dakigu tabakoaren impostuak 180tik gora direla, orain badakigu 120 bakarrikan fakturatzen dutela bez impostuaren barne, orduan sortzen dan guda edo burruka, farmazeutikak eta tabakalerak sortu dute. Bakoitzak bere tokira eraman nahi du produktu hau, bere tokira eramaten duten bezala, lasai denok aterako dutela, osasangarri bezala, edo tabakoaren bultzatzaile edo renovazio baten baitan. Orduan, hemen gertatzen ari dana, hasieratikan kontrolatu ezin izan duten produktu bat izan dudala, eskutik eskapo egin zaiela, jendea aurkitu dula, benetan aurkitu dula erretzeari tabakoaren kontrako produktorik edo, ez dakit nola esan, soluziorik onena, azkarrena, eta gainera estatuan inguruan edo diru horren beharren inguruan eskapo egin zaie eta orain guda bat sortu da. Interes ekonomiko izugarriak dira, baina izugarrizkoak dira. 180 impostutan pagatzen baita, eta guaingo momentu enten batez. Zuk dinosun interes ekonomiko hori nik zeuri be salatu aldetzut kontu bardin. Korrekto, egia da, baina nik nola natorren erretzaile mundutatik, adibidez nik egunean zehar pakete bat erosita badakitzen bateko kostoa izaten duten, adibidez orain badakit murrizketa 180koa izan dudala. Enpresa bezala edo guk soluzio bat bezala, baita ere zuk esandako egia da. Eta niri, atentzioa ditu duze, unai esan duzunean, elektronika modak, hitz egiten duzu ez, gazten inguruan, Jaimek galdetu daunean, elektronika moda eta zigarro elektronikoa parekatu egin duzuzula moda baten inguruan. Niri hori arriskutzua iruditzen jata ez, ze esatea gazte batek zigarro elektroniko honen ganako erakargarritasun bat ikusten dauenean, eta gero beste moda batzuk aipatu duzunean, peligrosoa. Baina honi alde galdera bat, zuetatik aparte ikusten duzu badagoela salmenta bat gazteen gana, hau da, badago zela beste merkatu beltz bat gazteak hau lortzeko? Ikusi dana da, jende askok negoziaren baitan bota du produktu edozein tokira. Gauza da, hau egin behar dela nola batxe murriztu. Izan behar dira tienda espezifiko batzuk, araudi espezifiko batzutan, da berak esan duen bezala, izan behar dira toki konkretu batzuk behar direla honetarako, ez denak. Niri gustatzen zaitelako, ez, demostratu beharko da, zergatik handa nona, zergatik handa txarra, kotxetako keare bai txarra da, eta guztiok onartzen dugu. Bai, orain zein dugu kutsaduraz, bai. Bukatu. Bai, bukatu. Eta gauza da, nola baitxeko zuk esan bezala, moda baten inguruan sortu da toki askotan, jendeak atera baidulako produktu bat izango baliz bezala. Honei behar du kalitateko zerbitzu bat hasieratik bukaera arteraino. Ja, aizu, eta bapeatu ala ez, erre oraindik erretzen da, Samamesen eta Anoetan adibidez, eta osasun sailburuak esan die bai Realari eta bai Atletiki, Bartzelonaren eredua segitzeko, eta erretzea galerazteko. Zer iruditzen zaizu, hemen mailan zauten zerai? Logikoa. Bai, baina dena dela gero eta gutxiago erretzen da, Baiz eta debekatu. Baina erretzen da. Erretzen da, baina... Frontoietan kendu bada, eta frontoietan ematezu noin dela urte batzuk ezin zela kendu, nire eratik jarraitu dezakete erretzen, ni ez nago harrapoko hori. Ja, baina zurea beste kontu bada. Eta medikoak esango digu, bapeatzen ere ez usteko. Ez usteko. Gainera, kirol munduan sartuta bagaude. Alegia, baina kirol munduan sartuta baldin bagaude, bakizu, mediku jauna, estadioetan gauza asko pasatzen direla, ez? Bai. Kirolarekin zer ikusi gutxi daukatenak. Baldin bagaude propaganda eta tabakoren propaganda, eta ez dago onartuta tabakoren propaganda lotzea kirol munduari, eta utziko dugu edozein tokitan 15.000 pertsona erretzen egotea. Ez dakit, apur bat... Zigarro elektronikoa, hementxe dago. Zigarro elektroniko guztia daukate nikotina edo badago nikotinari gabeko zigarro elektronikoa? Hau ja zera bada, galdera... Konposaketa desberdina badire, 8 miligramotan hasten direnak, eta utxean, eta nire intentzio hori da, eta ni bezalako asko dira, lurrundu nahi duzetik, azkenean adiktibo fisiko bat izaten da, azkenean tabako irratzaileak izan du gero, bada, eta gero eta gehiago, jende gehiago iritsi da, muga horretara. Prestige and Smoke, Unai Garmendia. Eskerrik asko. Bai zuri. Gaur guekin izateak.